Eta gunero legez, elkarrizketaren horretarako gaurkoan gurekin dugu Koldo Tegitu ikastolen elkarteko lehendakaria da bera, eguerdion eta ongi etorri Hamaika telebistaran. Eskerrik asko. Hezkuntza itunerako adostasun zabal baten bila ari dira Eusko Legebiltzarrean, ostiralera arte dago epea, alegazioak aurkezteko, eztabaida puntu desberdinak dira, horietako bat titulartasunarena, ikastolen elkarteko presidentea zaren heinean, zein da zuen ikuspuntua? Titulartasunaren gaian ikusten dute argi daukagu, ezta? Hor proposamenen artean Euskal Hezkuntza Zerbitzuaren proposamena dago, zerbitzu horretan bete beharrak eta legean agertuko diren konpromisoak eta bete beharrak betetzen dituzten ikastetxeak egongo dira, administrazioaren titularitatekoak izan ala ez. Guretzat hori aurrera pausu bat da, nahi badugu gaur egun dugun sistema duala gainditzea eta guretzat hori da helburua. Guretzat norabide honean doan pausu bat da. Egia dena da proposamenean zehaztasun falta bat dagoela eta hori argitu beharko dugula. Zeintzuk bete beharrak, zeintzuk konpromisoak nola neurtzen diren, baina momentuz norabide honean doan kontu bat da. Eta titulartasunaren kontuarekin uste dut gizarteak argi daukola zer garen ikastolok, gure ikastoletan titulartasuna komunitatearen eskutan dago eta horrek ere erabakiak hartzerakoan bere ondorioak ditu, ezta? Alde batetik gure plan, gure hezkuntza proiektua guk egiten dugu, gure barne antolaketa, gure baliabideen kudeaketa. Beraz, guretzat garrantzitsua da, eta pentsatzen dugu aukera bat dagoela publikotasun berri bat eratzeko eta publikotasun berri horretan egoteko administrazioaren titularitatekoak direnak eta besteok. Beti ere garrantzitsuena da ezarriko diren betebeharrak eta konpromisoak guztiok betetzea. Ikastolok, kristau eskolok eta publikakoak. Hezkuntza zerbitzu horretan sartzen diren guztiak. Aipatu duzu lege itun edo lege berri hau datorrela, sistema dual horrekin gainditzeko, itunpeko eta publiko-pribatu dikotomia horrekin nolabait austera gakoa izango da, esan duzun bezala, hori nola gauzatu, ezta? Horretan esan dakoa, nire ustez, lehenengo dokumentua da, eta logiko lehenengo dokumentua, nola esango nukenik, normala da, baldintzak ezagertzea. Ez da oso dokumentu orokorra da, danok esan dugu gauza berdina, zehaztasun falta handia dagoela, baina espero dezagon urrengo dokumentuan, ekarpenak egin eta gero, osatuko den dokumentu horretan hori agertza. Ikastolen elkarteak zer egin du momentu honetan? Mai gainean gure ekarpenetan, ipini gure uste zeintzuk diraz baldintza eta konpromiso horiek. Eta horren jatorrian dago, pasadan urtean aurkeztu genuen, endekalogoa. Guretzat esate baterako, aipatzearen era sintetikoan hor bete behar diren konpromiso eta bete beharrak, alde batetik, Euskal Hezkuntza Zerbitzu Publikoan sartuko diren ikastetxeek, ikasle guztiak onartu eta ezi behar dituzte, inungo bazterteari gabe, kudeaketa ekonomikoa gardena izateaz gain aldian administrazioaren kontrolan egon behar da, Euskal kurrikulunan oinarrituta, Euskara eta Euskal kultura ardatz, ideologikoki anitza eta laikoa, irabazi asmorik gabekoa, kudeaketa autonomo eta parte hartze demokratikoarekin izan behar dute, ikasle guztien aukera berdintasuna, eskidetza, inklusibitatea eta gizarte kohesioa sustatu eta bermatu behar dute. Eta guztia bazaten dugunean, guretzat ez da bakarrik titularra agertzea orain egin dudan moduan denbora askoz dugulako, baizik eta gure ekarpenak egiten duguna zer da, bakoitza definitu, ezaugarri hori nola bete beharko da. Eta guretzat garrantzia handia edukiko du nola ebaluatuko diren azaldu dudan bete behar eta konpromiso horiek. Hau da, zer adierazle erabiliko diren ikastetxe batek bete behar jakin bat betetzen duen ala ez jakiteko. Hortan dago gakoa. Guk horregatik esaten dugu. Momentuz bakarrik era gordinean marrastuta dago zein izango da Euskal Hezkuntza Zerbitzua. Orgeruko argazkiaren zain gaude, esateko benetan, orain norabide honean ikusten dugun proposamena, benetan norabide honean egongo den. Nola egin ez, bete behar horiek betetzeko ere. Hori da. Euskalduntzea bada ere beste ardatzetako bat, beste ardatz garrantzitsuenetako bat. Zirriborroan ez da aipatzen momentu zen murgiltze eredua bere horretan, Euskara ardatz izango duen eredua listasuna hori bai, baina zer ulertu daiteke horren gainean? Barri hori kontu berdinera goaz, zehaztasun falta. Kasu honetan, zer gertatzen da, esaten duena, dokumentuak esaten du, Euskara ardatz duen sistema eleaztiniztunaren alde egiten dugu. Baina gero, hortik gitxira esaten duena da, gaur egun badaukagu sistema hori, eta guk esaten duguna, daukaguna da bada hori, gure etxat momentu honetan hori ez da nahikoa.
Eta horren aurrean, ze proposatzen dugu? Bi proposamen nagusiki egiten dugu. Gaur egun dauden ikasteroak desagertu behar direla, guretzat segregatzaileak diren ereduak direlako, eta bestetik murgiltze eredua. Murgiltze eredua edo eredu orokortu eta bakarra nahi badugu, ezta? Baina izena badu bere garrantzia, baino gehiago du izana. Eta nik uste dut horretan ipini behar dugula fokoa. Gainera guk askotan adierazten duguna. Hori ezarrita bakarrik ez dugu lortuko guztia. Beste neurri asko egon behar dira. Dinota askotan aipatzen duguna, baliabideak, eleaniztasunaren izaera eta ezaugarria jendera harturatuko duen estrategia bat, ebaluazio sendo bat, ikastetxeen hizkuntza proiektu aurrera eramatea. Beraz, garrantzitsua da, aipatu duan bi elementu horiek agertzea, baina horrekin batera beste zer gehiago egin behar dela. Zer eskatzen dugu urrengo dokumentuan? Aurrekoan bezala, garapen handiagoa, zehaztasun gehiago, bereziki elementu bi nagusiki horretan. Zer gertatuko da hizkuntza ereduekin, gure ustez dokumentu irakurrita desagertuko dira, baina nahi duguna da argi irakurtzea, eta bestea, deitu jazu, murgiltze eredua edo eredu orokortu eta bakarra, baino hori ere agertzea. Eta barkatu betzeko, eta horrekin batera ere, beste zenbait neurrik hor agertzea. Egia dana da, hasierako dokumentuak elemento positiboak eri badaudela, hori ezin dugu ukatu. Baina, bi elemento nagusi hauek argi geratu behar direla gure ustez. Beraz, uste duzu hurrengo dokumentuan argiago geldituko dela afera hau, ez zaituztek eskatzen murgiltze ereduaren afera honek zera da, gaur egun indarrean dauden ereduak mantentzea eskatzen zaituz? Logikoki, ez badugu zuzen, ez badugu irakurri argita garbi hori horrela agertzen dela, kezkatzen gaitu. Baina, gure ekarpenak bide horretatik joango dira, argi daukagu, kontseiluak deituta, ia hezkuntza eragile gehienok agertu ginela, orain aipatzen dudan eskaera egiten, eta ni uste dut alderdi politikoek sensibliak izan behar dira, hezkuntza komunitate osoa olako puntu baten ados badago, eta ez dira asko olako adostasuna jasotzen dituzten puntuak, baina ustez hori bideratu beharko da, era batera edo bestera. Baiko adostasunez, beraz, puntu honetan. Bai, esango nuke baietz. Dena den, esan behar dugu ez, hezkuntza itun berri hau, Euskal Autonomia Erkidegoaren muinean egongo litzateke, ere muan, hobeto esan da, nazio ikuspegi batetik ez, Nafarroako gobernuaren baitan beste araudi bate egongo litzateke, Ipar Euskal Herrian beste bat, horrek dakarren ondorio eta berezitasun guztiekin, ez da, ez zenolako hausnarketa dakar honek? Bueno, gure ekarpenetan eta gure adierazpen publikoetan etengabe esan dugun kontu bat. Dokumentu honek utxunez handi bat badu, hori da. Euskal Herriaren aipamena falta zaiola. Eta guk gure ustez, badakigu EAera lantzen den lege baten inguruan ari garela, baina uste dugu, badaude aurrekariak, dinotuko garatzen dut Angel Institutaren garaian unibertsitateko legea onartu zenean, bigarren artikuluan hori adierazten zen. Bai, arautuko dugu Erkidegoko unibertsitate sistema, baina ahaztu barik Euskal Herrian badaudela beste unibertsitate batzuk eta beraiekiko ze harreman mota nahi dugu. Eta horregatik gure ekarpenetan bi bidetik doaz. Alde batetik arlo pedagogikoan gure ustez, Euskal Herri osoan dauden ikastetxen guztion harremanak bideratu behar dira. Ikastetxen arteko sareak, elkarlana, askotariko esperientzia trukatu. Gure ustez legeak egin behar duena da guzti horreri bidea emon. Badakigu ezin duela arautu EAetik kanpo, baina behintzat, ideia bezala, hau jasota egotea, unibertsitate legean jasota zegoen bezala, nire ustez hori gero zenbait proiektu aman komunak aurrera eramateko, babes juridiko bat dago eta bultzada bat emon behar da. Baina hori da egiten dugun lehenengo ekarpena, baina bigarrena askoz ere indartsuago da. Guk aldarrikatzen duguna da, lege horren bitartez, olako Europar egitura bat sortzea, konsorzio edo Europar dauden figura juridikoak erabiliz, pizkat guzti horreri babesa emoteko. Eta konsorzio horretan edo erakunde juridiko Europar horretan, transfronterizo horretan, egotea ez bakarri Jaurlaritza, baizik eta administrazio ezberdinak, eta inkluso eragile kooperatiboak edo nahi dutenak egon zertarako. Babesteko proiektuiek laguntzeko gaur egun indarrean dauden proiektuak, eta, esango nuke konkretuki, gaur egun esate baterako, gure iparraldeko ikastolek batzuetan daude hor bere kolokan, ez da? Pasan urtean gertatutakoa eta gero, beraiek ere ikusteko badagoela horren atzean olako figura bat,
hori bultzatuko duen. Eta gainera, proposamenean agertzen dira beste bi instituto, euskarari, sortu dezagun beste bat. Ipar Euskal Herria aipatu duzula, ostiralerako deitu duzu ikastolen elkartetik mobilizaziora, izan ere azterketak euskaraz egitea aldarrikatzeko, orain Ipar Euskal Herriko ikasleek ez dakite ez, basoa zein hizkuntzatan egin halko duten, eta beraz mobilizaziora deitu duzu ostiralerako. Bai, momentuz, esan duzun bezala, kezkarekin bizi dugu egoera, pasan urtean, abenduak 14ean, zirkular bat adostu genuen Estatu Frantseseko administrazioarekin, hezkuntza administrazioarekin, guztia bideratzeko, baina azken aldian ikusten ari garena da, interpretatu nahi dutela adostu genuena, eta zegoen aukera hori, pizkat geratzea hor, bat bai, bat ez, pizkat, ez dakinik, trileroen jokoen baten pean. Orduan, gure ustez, argi dagoena eta esan behar duguna da, ez dago dudarik. Azterketak euskaraz egiteko eskubide osoa dute gure ikasleek. Horrela adostu zen 2009an Euskal Erakunde Publikoarekin eta Frantziako hezkuntza agintariekin, eta hori bete behar da. Eta ikusten ari garena da, ez dakigula zer gertatuko den. Eta denbora aurrera doa, eta laizter egongo dira azterketa horiek, eta oso garrantzitsuak dira, batzuk bestea baino gaiago, baina gure ikaslentzat garrantzitsuak dira. Hori kontutan izan da, mobilizazioetara deitu dugu, elkarteratzeak, eta, zein da horren helburua? Iparraldeko ikastoletako guraso, langile eta ikaslei, Euskal Herriko ikastola guztien elkartasuna eta babes osoa adierazi. Eta Frantziako hezkuntza agintariei mezu bat. Horrelako gauza egiten direan, ez daukazu bakarrik zehazka horrean, baizik eta ikastolen mugimenduaren osoa. Era berean, gizarte eragile alderdiei dei egiten diogu, bat egitera, gure aldarrikapenarekin, azken finean euskara eta euskal kultura jokoan ere badago. Bizi nahi badu Euskal Herri osoan euskaraz, ezinbestekoa da, logikoki, gure ikaslek azterketak euskaraz posible egitea, ezta? Hortxe mezua eta hezkuntza itunera bueltatuta, hitz egin behar dugu baita ere segregazioaz, ezta? Hori ze bada beste erronka nagusinetako bat, gaur egun maila sozioekonomiko basuko ikasleek eta baita ere atzerritarrek ez dute aukera berdinak. Konponbide zehatzik barne biltzen ditu testuak lehen aipatu duzu, ez publiko-pribatu dikotomia horrekin hausteko bide horretatik, baina horretaz gain... Puntu honetan barriro ere ez dago zehaztasunik. Esango nuke agian aurrekoetan baino gitziago. Lehenengo erreflexio bat, ni uste dute erreflexio sakona egin behar dena da. Segregazioa, arrakala soziala, dualizazioa, egitura ekonomikoak eragiten du. Eta hori aldatzen ez den inean, zaila da hezkuntza mundutik horreri buelta emotea. Gizarte kapitalistaren ondorio bat da, eta gizarte kapitalista baten gaude. Hortik aurrera, ikastetxeek, ikastolak zer egin dezakegu? Lagundu dezakegu, arrakala sozial hori handiago izan ez dadin. Eta guk ustez, funtzio hori bete behar dugu. Baina jakinda ere, nun dauden limiteak. Ni uste hori barneatu behar dugula, bestela emoten du hezkuntza munduak konpondu dezakela hori. Eta gure ustez, lagundu dezakegu arrakala handiagoa ez izaten, eta inkluso kaso batzuetan buelta emoten. Horretarako, gure ustez oso garrantzitsua da gainera, kanpotik etortzen diren ikasleen, beraien jatorrizko izaera hori errespetatu. Jatorrizko izaera hori errespetuta Euskal Herritar izateko baliabide guztiak eskaini behar dizkiegu. Eta aldi berean beraien ekarpenak aberastasun gisa ulertu behar dugu. Horrela nik uste dut jorratu dezakegula. Neurre konkretuela joan da, bereziki bi aipatuko dut. Bat, legebiltzarrean egin genuen agerpena zan genuen, bota genuen, eta gure ekarpenetan orain barri hori agertuko da. Eta da, ikastetxe guztiak behartzea sozialki egoera zaurgarrian dauden ikasleak era progresiboan jasotzera. Bere eremuaren arabera, dagozkien kopuruan, oreka bat ezarri arte. Badakigu ez dela politikoki zuzena proposamen hau, eta batzuetan ikuspegi pedagogiko batetik igual, baina edo benetan olako jarrera gordinak hartzen diren, edo bestela gaiari ez diogu buelta emongo. Eta gero bigarrena. Kanpotik datozen ikasle gehienak datoz matrikulazio garaitik kanpo. Eta eskolaratzea ez dute beraiek erabakitzen. Erabakitzen du eskolatze batzordeak. Eta eskolatze batzorde horren funtzionamentuan hezkuntza eragileok ez gaude. Gure ustez bada garaia hori horrela agertzea, ni argi daukat, nahiz eta beste hezkuntza eragileekin egual batzutan gauzak berdinez ikusi, hori gure artean egingo bagenu, orekarako bidea
egongo zala. Eta gai honekin nolabaiteko lotura ere baduena euskalduntzearena, ezta? Nola uztartu ez euskalduntze prozesu hori eta inklusioa. Bai, egia dana da, momentu honetan gure kezka ez da bakarrik kanpotik datozenekin, baizik eta bertokoekin. Beraz, baina bai, egia dana da gure ganatortzen direla, gure euskara eta euskal kulturaren ezagutza oso urria duen ikasle kopuru handi bat. Garai batean ez dut gero eta handiagoa, eta egia dana da gaur egun, pandemia dela eta nahiko epeldu dela, baina etortzen dira, eta agian hau amaitzen denean gehiago etorriko dira. Beraz, formula berriak topa behar du. Ikastolen elkarteak orain dela bizpahiru urte Jaurlaritzari olako proposamen bat eraman genion, ezta? Eta proposamen horretan gure kezka nagusia zen berezik adin batetik gora ikasleek ezin dira zuzenean geletara sartu. Ez badut ezagutzen euskera, eta kasu batzuetan ez euskera, ez gaztelera. Horretarako, harrera gelak edo deitu nahi duzu moduan, pentsatzen genuen zela formula egokiena. Lehenengo, gure hizkuntza ikasi behar dute. Eta horretarako proposatzen genuen olako espazio neutroak, nun herri batean, publikako ikasleek, ikastolakoak, kristau eskoletakoak, hor bertan egotea, ez dakigu zenbat denbora beharko den kaso bakoitzean, baina 3, 4, 5, 6 hilabete, lehenengo eta behin hizkuntza menperatzeko. Eta hortik aurrera ja gelaratzea. Gaur egun gelaratze hori egiten denean, ez dakinik 15 urteko, 14 urteko ikasle bateaz, datorrena euskera jakin barik, batzutan euskera ez gaztelera, ez ingelesa gelara sartu, horrek ez du zontzurik, ez da? Eta euskal kurrikulumaz ere hitz egin behar dugu, ikastolen elkartetik horren aldeko apustua egiten ari zarete, duela hainbat urte, gaur egun gogoratu ezagun, ez? Kurrikulumaren erdia Madrilek erabakitzen duela, galdera da, gai honi buruz hitz egiten ari da, hezkuntza itun berrian? Beste hutsune handi bat. Guretzat gainera, aipagarriena, ez da, agian ezagertze euskal kurrikuluna ia testu osoan, behin agertzen da aipatuta, eta agertzen da institutu baten funtzioen batzuen barruan. Baina ez da oinendik garapenik, ez ezer. Guretzat, estatu guztiek gai honi sekulako garrantzia moten diot, ez da, herri baten hizkuntza, kultura, historia, izaera transmititzeko eta mantentzeko oinarrizko tresna bai da. Beraz, gure ustez, gure akordio horretan, gure legean, bestera batera tratatu behar da. Azken finean, ondo dakigu, gai honetaz lanketa urriak izan direla. Eta ni uste hori bultzatu behar dela. Eta urrengo, gure karpenetan agertuko den elementu bat noski badela, eta espero dezagun urrengo dokumentuan behar den garrantzia emongo zaiola gai honi, ez da? Baina esan dakoa, alde batetik eragina du hizkuntzan ere, azken finean ezin da ulertu euskera eta euskal kurrikuluna lotuarik, azken finean ikasle batek euskalduna bihurtu da, euskera jakin dezake, baina euskalduna benetan izateko guretzat tresna ezinbestekoa da euskal kurrikuluna, izaera, ez da, kurrikulunan definitzen da, zer nolako gizartea nahi dugu euskaldunok, zer jakitea gure seme-alabok nahi dugu, eta gero zuk aipatu duzuna, estatutik badaukagu muga bat, baina nik uste ere muga horreri aurre egiteko inteligentzia egin behar dugu, gure ikasmaterial gintzaren bitartez, esate baterako. Hordan, formulak pentsatu beharko duguz, baina, ez bada aipatzen, komplikatua da, gaiari aurre egitea. Lehen zirriborro baten gainean hitz egiten ari gara, oraindik ere hilabeteak beharko dira itun horri osotasunean heltzeko. Dena aipatu duzu ez, eremu batzuetan xehetasun faltak direla, beste batzuetan hutsuneak, esango zenuke testuari mamia falta zaiola, besterako gai batzuei heldu beharko litzaiokela ere? Bai, aipatu duenak, hori garbi dago, behintzat horiek garbi. Badago, olako prozesu batean erreflexio sakon bat. Hasierako testua zer nahi dugu? Zabala izatea, zehaztasun gitxirekin, edo oso osatua. Hau da, lehenengo dokumentua 110 folio baditu, eta gai guztiak zehaztasunez agertuko balira, zer esango genuke? Dena landuta dago, ez dago ezer egiterik. Beste estremoa zer dago, zehaztasun gitxirekin. Ekarpenen garaian osatzeko aukera egotea. Gu pentsatu nahi dugu hori horrela egingo dela, baina oraindik ere ez dakigu. Egia dana da, agian guretzat momentu honetan legebiltzarra justo beste estremuera joan da. Agian lehenengo testuan ere zehaztasun batzuk gehiago egon litezkeen, ez da? Baina, horrela aurkeztu du. Orain guretzat, orain momentu honetan eta urrengo dokumentuari begira garaia da. Gure ekarpenak ere, 14 edo 15 foliokoak izango dira,
gai askotan baditugulako ekarpenak egiteko, eta pentsatzen dugulako zehaztapen maila bat egon behar dela, karo, legea dator, legean ja zehaztapen oso egon beharko da. Baina esaten dago, elemento nagusi bat, bete beharrak eta konpromisoak. Horretan guk espero dugu, bintzen ja batzuk agertzea, identifikatuta, ez dakinik pizkata salduta, eta gero legean agertuko dira beste maila batekin, baina urrengo dokumentuan hori agertu da. Eta euskararena ezin bestean. Euskal kurrikulumena aipamena, Euskal Herrian inguruan egin ditugun ekarpenak, ni mezu bat luzatu nahi diot alderdiei, Euskal Unibertsitateko legean agertzen zena, bintzak gutxienez, oraingoan agertu beharko lirateke Euskal hezkuntza sisteman, nire ustez, eta egiten dugun proposamenak oso zentzu dena dira. Nik uste dut herrialde guztiek daukatela hori, ez da, kanpoan garatu alba da, hori egin behar dela, ez da. Epatu dugu ez, Eusko Legebiltzarrean alderdien artean ematen ari dela eztabaida nagusi hori, naiz eta gero eragileek ere ekarpenak egiteko aukera duzuen. Parte hartze mailarekin nola konforme zaudete, ala handiago izan beharko luke, nola ikusten ari zarete prozesua? Suposatzen dut eragile guztiok izango genukela parte hartze gehiago nahi dugula, hori logikoa da, ez da? Baina, nik uste dut momentu honetan ipini den maila, momentuz egokia da. Alde batetik egon da agerraldia, orain daude ekarpenak, eta hori da bakarrik akordioa osatzeko, gero etorriko da legea. Espero dezagun legearen prozesuan ere egotea gauza bardina. Agerraldiak, ekarpenak. Beraz, guzti hori betetzen bada, nik uste dut, parte hartzeko aukera, maila on batean egon direla. Eta gero ez dezagun astu, dinote, batzutan eragileok igual pizka trampa egiten diogu gure buruari, baina guk gaur egun hemen egonda, gure prentza oharrekin, gure eskola publikoak bere manifestazioekin, eragiteko gaitasuna daukagu eta erabiltzen dugu eta alderdiekin eskatzen dugu bilerak, eta beraz, parte hartze formala nire ustez mailan egon da. Gehiago posible, logikoki, beti gehiago posible da, baina ez dezagun aztu, agerraldiatean 100 eragile agertu ginela. Dinot, olako prozesuak etengabe errepikatzea ere ez da bat ere erraza. Eta orain, nik uste dut, algodoiaren froga hor egongo dela, ikusiko dugu, 100 horietatik zenbat egingo dituzke ekarpenak, eta ekarpene horiez ezakuntasun maila izango duten. Hor ikusiko dugu, benetan, eragiteko gogo hori dagoenala, ez? Ni oso garbi daukat eragile nagusiek egingo dugula, eta horretan dana ipiniko dugula, eta gero, egiten dugun ekarpen bakoitzak komisioan bozkatuko da. Horan horre, ikusiko dugu bakoitzak zeren alde edo zeren kontra egiten duen. Beraz, uste dute prozesuan momentuz, baina esan dakoa, oraindik ere falta da, legea artikulatuaren inguruan agerraldiak egongo direla ez, aldez aurretik izan dut guretzat egon beharko direla, eta gero ekarpenak. Orduan, momentuz, egokia. Ikusiko dugu zen nolako bidea egiten duen guzti honek urrengo hilabeteotan, eta amaitzeko baita ere, hezkuntza arloan beste erronka nagusinetako bat badago ez, eta horixe da demografikoa, badirudi jaiotza tasa beherantzako joera izaten jarraituko duela aurrerantzean ere, aurre matrikulazioak nola doaz? Gurea oso ondo. Egia esan da oso sorpresa positiboa izan dugu, ez genuen espero, egia esan da, guztioi gertatzen zaigun bezala, ikastola baten edo bestean, agian ez dugu guk espero genuen zifrak euki, baina egiten badugu argazki orokor bat, nik uste dut euskal gizarteak zein den gure eredua argi duela, eta horren aldeko apostu sakona eta argia egin duela. Beraz, orokorrean oso pozik gaude, emaitzen gatik. Gero oso kezkatuta gaude egoera orokorren gatik, ze moten du, jaiotze tasaren berakada ez duela amaierarik. Suposatzen inoiz ikuiko duela, baina momentuz ez da ikusten. Eta horren aurrean neurriak hartu beharko dira, benetan, bestela, ez dakin izen bat gela itziko dira, eta nik uste dut, arriskoa eta aukera da. Aukera da beste formula batzuk horregara emateko, hezkuntza prozesuak beste era egokiago baten aurrera eramateko. Beraz, gu posik, baino kezkatuta ere, ikusten dugulako, berakada hori ez duela amaierarik, eta egia esan da oso umegitzi jaiotzen ari dira. Ez dira gutxi hezkuntza arloak dituen erronkak urrengo hilabetetarako, esan bezala ikusiko dugu zen nolako bilakara duen hezkuntzarako ituna. Koldo Teillitu, ikastolen elkarteko lehendakaria, mila esker beste behin gurean izatagatik. Mila esker zuoi.